chu, tibiti chu, hey. Esango nuke entzuten dela. Bai. Hau, nola zen? Zuliko naiz. Yurt. Hau da salbatu dudan tipoa. Yurt, el yogur. I have some precious news. I have bad news. There's a rumor that the silent Chief Yurt has infiltrated Boletaria. Yurt's a mercenary. Oh, he'd kill his own kin for the right price. Now, I'm not a saint, but compared to Yurt, I'm as saintly as they come. So I implore you to stay away from Yurt, the assassin in black. O sea... Well... Señor, que es tu tipo orinai. A ver, esaten didaten. It's simple. Jamón Just Yurt! bring me all the soul and trade with your souls. Back in my younger years, I Hau had ba the strength norbait, of an ox. jamón Yurt. The miners would always ask me to clear out the bear bugs, which I pummelled with my bare hands. Eskuekin. But even I couldn't beat them. So I lobbed them into the lava pits. Eta laban zer. Du zer balio. Zer modu zaude? Jamón Yurt. No interest, eh? I can tell you. Hello again. I'm keeping a close watch. When the scourge came, I abandoned my wife and daughter Fui como un and demente. fled like a madman. When I came to, I was in the... I wish I could do more, but I am ignorant. O sea, hay motel. Guillermo Tell. You have a heart of gold. Jamón Yurt. Honekin hitz egin dezaket? Hola. Zenora begira zaude. Thou seekest then touch. As for me, Bai, I bai. am only here to tend to the flames. I keep the candles lit and serve the brave demon slayers who are trapped here. Oso ondo. I shall await thine return. Ese tipo horrek esatea. Jamón Yurt dela... No sé qué. Hola. Better than having you bother Sage Frake. Mejor ser. Sage Frake prefers to work alone. Alone. Do not dare to bother him by gabbing about trifling nonsense. Zergatik ez. He is on the verge of discovering something that will rival even the demon's souls. Eta ez badegia. I see. Fraik! You have your wits about you. Surely you understand me. Hori ez du esan. I was defeated and captured by the Golden anciano Elder beyond dorado. that dungeon. Beware Nor of da hori. him, for he manipulates souls. He has power over dark souls, those susceptible to madness and paranoia. I am fully prepared. Triki, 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 tri. Eta boletuz hilda dago. Boletuz hilda dago. Eta salbatu dudan tipoa ez dago hemen. Ez dago hemen. I swear that I will catch that blasted hyena someday soon.
Nor. He fooled me and kicked the Honorable One down a trap door behind the altar of a shrine. Seguro ondo dagoela. Lost my nerve and very swiftly fled out of that place. A warrior from a... May you enjoy Umbasa. Bai, Umbasa. Está listo. Hori da esaten didazu museo. Honek saltzen zuen zerbait, ez? But among them, could this too? Ez? Umbasa. Eta honek? Have you met the last surviving monumental? Bai. Those fools revived the old one on a whim. And now they've trapped us here in the Nexus in a desperate attempt to undo their mistake. It's all a travesty if you ask me. Parodia da travesti. Zenba gauza ikasten diren. Hemen zen. Hemen nengoen. Bai, ez da? Bueno, venga, zaila gaitezen pazientziarekin degora hombresak akatzen. Stibber! Mendik zen, ez nahi zoroitzen. Bai, baina jetxi behar zen albo batetik, erori gabe, mendik. Zukuzu, eta hauetako bat bizirik zegoen. Hola. Torri. Zergatik hartu dut hori. Bueno, gauzatxoak. Mentzegoen bitxo hauetako bat. Hemen geizten zen bat, ez? Justako. Baina beretaz paso egin dezaket. Beste bategan, baina paso egin dezaket. Eta hemen zegoen tipo bat. Geizten zela, tardatzen zuen geizten pilo bat. Itxoiten nion azkeneko arkuan, venga. Where are you, motherfucker? Hor zaude zure zuziarekin jeitxiona kandela txiki horrekin gorriz tindaturiko Zergatik zaude gorriz Berriro agertzen bazera Zergatik zaude gorriz Lululululululu Trementina Lotxatia da gorritu da Hori da, asuntoa El fuego de mi corazón Hijo putas Muero Sí Venga, Torri
dago orain. Jetxi koldarra. Koldar. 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 Torriko da bestea. Bueno. En fin, ez negoen oso urruti. Ai, erabili behar nun. Zaiatuko naiz erabiltzen sua daukana. A ver. Igual askoz gutxiago kentzen du ezta. 124 uste dut mina dela. Gehi 123. Zer da hori? 123 zer da? Zer da 123? Zer da berreun da no seke? Honek kentzen du gehiago, baina dauka sua aparte. Eta jo dezaket gehiagotan. Vamos a probar. Hau, korrika egin dezaket albotik. Bai. Zertako, zartako. Espartako. Ui, hori zer da, bakarrik hil dela. San morir. Tirikitauki. Hau ere, iritsi naiz. Hain azkar. Orain, hori jetxi behar du. Ni. 6 ordu tardatzen ditu. En fin. Diruaren hotza. Vale, agur. Askoz gutxiago kentzen du. Ez dakit, zuak, trementinarekin zuak betetzen ditu igual. Horrek esan nahi du gehiago kentzen diela, ez? Edo ez. Tremenda txorradina esan dudan igual. Hori ere. Egia borobila. Baina etorri ona, etorri. Kommentit de pelle.
Bueno, bastante kendu dio. Tijera... Tijera, aterera... Ez dago bat ere gaizki. Desiente kendu diet. Berri saiatuko naiz, eta bestela, igual... Ui, ama. Begiratuko dut, ea nola hobetzen zen hau. Behar nitun suzko porkeriak. Ese. Mendik. Ronaldinho. Bastante kentzen diot egia esan, eta konba luzatu dezaket. Ez dakit merezi duen... Bueno, gero, begiratuko dut. Pixka gorago ezagola inor. Baina, bosaren gana sartu horretik. Bi eskuekin edo batekin, ez? Igual biekin hobeto, gehiago kentzen du. Berez ez du gehiago kentzen, baina nola jotzen diodan behin baino gehiagotan eta sua gehitzen zaion, nik uste dut bai kentzen diodala gehiago. Begiratu nezake azpian, abezen bat kentzen dudan, baina, bueno, otro día. Tricky, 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 tricky. Tricky, tricky, trau. Tricky, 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 tricky. Gargolada, au. Uchilapino, hanapino, hanaro. Iri, harabiri. Chiribiri furubau. A ver. Matau. Ai... Erdiak kendu diotea. Tatsuki! Eskerrik asko. Bueno. Bai. Azkenean da pixka eta arriskatu honekin. Eta... Ronaldinho... Honekin pixka eta arriskatu eta akatu alik eta azkarren. Ea beste agertu horretik. Eta bestearekin ja... Pixkat buruakin o... Uztaia erabiliz, edo, bueno... Honekin... Asaktu pak. Shakur. Aurrekoan amestu nun Demon Soulsekin. Amestu nun salbatu nuena Jamon Jurt
hori. Bihurtzen zela boss bat bezala. Eta bihurtzen zen tipo... Nola da... Caballero de la torre, edo Caballero torre, edo nola zen hori. De la gigante. Pues bihurtzen zen hori. Eta etortzen zen... Zeuden aldeano pilo bat bezala. Osea, zen gaztelu bat edo erreinu bat horrela. Eta aldeano guztiak nire kontra, eta bilatu behar nun, akatzeko, eta agertzen zenola eskudo gigante horrekin, eta eso, imposible. Eta azkenan esnatu naiz. Esnatu nintzen, izan zen, ostiralean uste dut. Hijos putas! Harimak ez ditut behar, harimak dire saltzaien. A tomar por culo. Escut. Dut ikusten. Venga, hijos putas. Non zaude. Non zaude. Torre, torre. Torre. Tu! Etxi! Etxi! Beste atorri da, ez? Etxi, mozolote! Ui. Ez dio ematen. Tu! Bai, ama. Zamain zer. Esquivation. Hola. Baina hau da bestea, tu. Zaida. Ez ere zean jarri da hori. Tu. Leave me alone. Emma. Nos pegan. Hemen atzean saltu egin du, ez? A ver. Eta beste? Bat hemen? Eta beste? Hor dozte, biak dantzan. Ah! Ema.
Devórame otra vez. Me estoy matando. Ay, ama. Devórame otra vez. Uy, va a atacar tú. Venga, bestia. Hori da, ez? Zer gertatu zaio? Ba, gutxiago, baina honek egingo dit la del tejemaneje. Está ciego. Hemen dago. Dago guztiz drogatuta, tipoa. ¿Qué la pasa? Devorator, nora doa. Borroka hemen dela, tu. Ahí da. ¿Qué la pasa? Onda, oh. La duda, berriz. Torri. Non dago. Ez dut ikusten. Gora, bera. Zei da. En el as. Torri. Bueno.
Ez dakit zer egiten ari den. ¿Qué hace? Harida. Este plano dirá su ya. Mañana cualquier cosa. Es que mozkorra dago guztiz, Azte buru luzea dukizu guztiz, eta gero eta luzea guatu. ¿Qué anda? ¡Tú! ¡Corre! Mercedes, non dago? Non zaude? Ah! Mercedes, azken tokea gelditzen zaiola. Ai, ama. Ala. A jugar a pala. Nik hau hartuko dut, ez naiz ara jungo. Lo siento mucho. Ez naiz ara jungo, horrate badago, igual izten da. Y nos la lien. Jesus, pazientzia, pazientzia. Baina bai, lehenengoa izan bertzun JJ, venga, ta fuego, ta J fuego. I have some precious. So I implore you to stay away from Yurt, the assassin in black. Ez dakit fidatu tipoaz, el yogures. Well, do as you please, but don't come a-crying when it works not. Then A ver, señora. soul of the mind.
Hogeita bi to mila. life's ether. I shall await thine return. Hogeita bi mila. I can. Pretty strong myself. Man's a beast, I tell you. If you heed my advice, I reckon he'd prove a lot more trouble than most. Ke ba? Sorry. Zure anaia da. Where you off to? Haven't you any manners? That hairpin. That belongs to my daughter. Then she didn't make it after all. My dearest little Hau baby. ez da New If you rest in Zealand. peace, may I ask you a favor? Noski. Would you mind giving up that hairpin? Adorno de jade para el cabello, claro. You're a saint. Thank you. Thank you so much. No problem, ma Oh, boy. I mustn't forget. Ni It's ez not da ere. much, but please accept this as thanks. Bai, noski, ekar. I'm a bit ashamed to say, but I found it one day. Carretera discarded on the main principal, road. zein da hori. Zemuz It estaño. seems to possess a strange power. Anyway, I feel that you should have it. It will be happier in your hands. A ver zer den. Anillo de fuerza Herculea. Thank goodness you're Para que safe. muevas Herculo. I was worried sick about you. Utziko dugu. Mengo gauza batzuk. Osea, hau adibidez, restablece MP. Hori ez dut behar. Hauek ez dute pixatzen. Orduan. We are indebted to you, for Bueno, you sí. fight on... Zer egiten du? Fuerza Herculea. Aumenta el límite de peso para los objetos. Ah, mira. Discernir. Tiriri. Tiriri, tiriri. Tiriri, tiriri. Tiriri, tiriri. Ingo detena da. Ez dakit merezi du hobetzea gauzatxoak. Espada bastarda aplastante. Osea, bai espada bastarda, bai tal, hobetzeko joan behar dut ona. Eta akatu behar ditut. Arainak akatu behar ditut kanpoan daudenak, ez? Non daude araña acorazada ondoren, non daude sierpes? Zeren hobetzeko behar dut sierpes ematen didatenak. Hori eta labazko bitxo horiek ematen zidatena. Ez dakit non ziren. Uste dut sierpes hemendik posible naizela sartu. Piedra dura, piedra afilada. Gauzatxo hauek. Sierpes dira, hemen, pantaila honetan lurpetik ateratzen ziren horiek. Lurpetik ateratzen diren... Zerak.
Jo, esango dut. Sugetxoak. Harri grisa ematen dizuten zizara bigarren telegarraioan. Ostra, hauek asko eman didate baita ere, Harri grisa hori da, bai. Hobetu nahi ditudanak dira. Hori eta suzko... nola dire? Bug behar edo horiek. Hemen, balu. Tako dalmatenak pilo ematen dizute, baina behin bakarrik. Vale. Orduan, akatu ditudan bi horiek ez didate berriro emango. Eta zortearekin ematen... Ui. Mierda puta. Galdu du ja, Galdu du guztiz. Galdu. Ze pena. Horiek estanda egiten zuten, ez da? Hemen tipo bat zegoen, uste dut. Eta zertzen, hemendik bera edo hortik. Zojola, ez? Hauek. Etxo eman zerbait. Zenbat egon beste bat, zerbait eman, beste bat? Eta jetxita bug-behar horiek bat zeuden baita ere, hemendik jarraitzen badut. Bigarren artxiarria esan dizut, baina agian hirugarren hobe eta atzera joan.
izan daiteke, zeren hirugarrenetik ez dituzu suskoak aurkituko. Eta suskoentzako eskubitik. Semilla ez da inbeste. Semilla ez da inbeste. Hello again. I'm keeping a close... You have a heart of gold. Beno, espada. Saiatuko naiz errekuperatzen. Hau nola zen, ez nahi zoro hitzen, ai. Bueno. Mendik ez? Eta horiek berriro agertzen dira, ni pentsatzen nuen hauek ere ez zirela berriz agertzen. Aurreko esan izan ezuela horantzak egiteko ditu, baina ez horra zenbait egiten hori dudala ruta turistikoa muskerdiz diratxoak hiltzeko. Vale. The muskers. Nahi zoro hitzen nondik geizten nintzen. Mendik? Zer dago hemen? Eriotza? Nola zen? Aruntza igual, ez? Horrela. Bueno. Berriz agertzen dira behin hilduzun buruzagi bakoitzeko. Vale.
amigos. Gezurra esan zenidan. Ez zita jora. Boom. Orduan, klaro, buruzagi bat hil, berriro, ez dakit zer... Hogei? Ah. Txiruri... Txirura... Txiruri... Hemen aztean bazegon beste bat ez? Justo hor... Eta uste dut hemen daudela, ez? Hemen agertzen dira. Dexente lortu ditut, Lortu ditut behar nituenak, akaso... Eta hemen daude... Faltaz... ez... Hau da, suzko paiatzo hori. Bale, hemen ja... Bale. Eta hemen itzultzen naiz, ez? Bai, beraino joan naizelako izango da. Bai, beraino joan entz banint. Bale. Bale. Horregatik hemen atera. Bale. Horra atera eta atera joan, hori zen asuntoa. Aurrekoan hori egin nuen baita ere. Ostra, pilo bat, bino grisak behar ditut, grisak ezein beste. Bueno, ikustagun, a ber. Ikustagun... The Monumental. Tiporrek berriz zeo zer esango dit? A ver, loco. Trozo de piedra gris. Lau. Demon Mental. Eta dragoiarena behar ditut fragmento piedra dragon. Don't waste my... Eta... gorri horiek lortzeko
gorri horiek lortzeko, suzkoak akatzeko, hemen zen, ez? Lord Riddle. Riddle. Hemen ere bazeuden, ez? Albo hontan. Bazeuden. Bazegoen. Piedra gris eman dit, normala. Eta hauek txikiak. Eman. Ai, ez dut ikusi zer. Trozo de piedra gris. Hoi da ditudanak eta piedra gris da behar dudan handi horietako bat. Txiki. Ia iristen naiz korrika. Txiriritiriti. Ai, viejo rey Doran. Hori dakatu nuena ez? Ez, rey falso edo nolakoa zen hori. Fragmento, trozo, piedra pura. Bolu. Fragmentos. Tu piedra fresca. Beno. Ego naiz, sekulako gripearekin, by the way. Monumental flu. Hori eman gauzak. Fragmentos. Efecto polita. Ez dago gehiago hor, ez? Ez da agertzen beste bat hor. Hemen zegoen Euskal Honor. Eta hemen zerbait bat zegoen. 3 eta 3. Fragmentos. Emate dute, ez? Piedra dura. Fragmentos. Eta ez dago modurik hartzeko fragmentos eta egiteko bat osoa. Hori gongo litzake interesgarri baitare. Tipo lau fragmento, un trozo. 4 trozos, una piedra. Menos da una piedra. Esan zuen. Eta nik uste dut sierpe horiek, ez? Sugetxo horiek, ez da. Sugetxo horiek emango didatela edo zer gauza. Baina izango da aukeraren arabera, ez?
eske hori liburuskan ez du oso ondo jartzen uste dut. Oraintxe bertan, ondoan daukat, baina ez dut irekin nahi. Esango nuke ez duela oso argi jartzen, esaten du fragmento gris, edo piedra gris, eta jazta honekin. Eta venga. Laborantza, zer da, zortearen arabera igual? Lucky Luken arabera. Fragmento. Venga, emaidazu bat, hola polita. Emaidazu bat. Emostaxe. Fragmentos. Uy, ama. Hala, y... Hauek irumudako harri grisak eman dizazukete, bale. Atxegin dut armak hobetzeko harri mota asko daudela, baina ez zenbat behar diren hobekuntzetarako. Osa, gehiegi behar direla esan duzu, ez, hobekuntzetarako. Egia esan, nola 10 hobekuntza dauden, edo bederatzi, osa, gehi bederatzi, ez da maksimoa. Eskatzen ditu harri pilo bat eta ez dakit. Ez dakit igual dagon pentsatua jolasteko ez dakitzen bat plus, ez? Joku plus, nola esaten da? New Game Plus edo joku berria plus. Jolasteko eta igual hor lortzeko, ez? Ze azkenean, bueno. Agian horrela lortu daitezke bastante gehiago eta hor amaitu, ez, 2 edo 3 jokotan amaitu armako betzen. Asko zailtzen da. Fragmento. Joko asko zailtzen da, nire lagun batekin duela gutxi platinatu du, kontatu nun uste dut, platinatu du bino berria, remakea PlayStation 5-ean, eta esaten zuen New Game Plus, okertzen, osea, zailtzen zela, imposible cargar, llevas mucho peso, tu prima la del pueblo. Llevo mucho peso, me cago en todo. Bueno. Ez da gehiegi zailtzen. Bas tipoak esaten zuen gehiegi zailtzen zela, baina zailtasun guztia zela bizitza eta mina. Eraztuna? Nola eraztuna? Que listo. Que listo. Hércules. Hércules. New Game Plus esaten zenuen, ba ez dakit. Ez duzu egin inoiz New Game Plus. Fragmento de piedra gris. Jolastu duzu joko 7.000 aldiz eta ez duzu New Game Plus egin. Fragmento de piedra gris. Ba tipoak esaten zuen hori, gehiegizkoa zela. Lortu zuen azkenean, baina hasiera izan zitzaiola oso zaila. Ez zuen ezer kentzen, eta toke batez akatzen ziotela etxai normalek. Hasieran boletu zen jauregian. ¿Qué pasa? Thank goodness I was... Trozo de piedra bat lortu du.
We are Egin du nio indebted Dark to Souls you, eta for you fight on kakazarra our iruditu behalf. zitzaidan. Kakazarra zer esan nahi du? Etzela divertigarria, edo txorakeria... Osoa egintzen nun. Eta ni orokorrean ni oso gutxitan jolastu New Game Plus eta inoiz ez dut amaitu. Jolastu hasieran ratotxo bat. Igual ni Game Plus batzutan ondo dago arteko joku bat zera urtetara, osea gorde partida eta ez dakizen bat urtetara esan jolastuko nuke berriro joku hau New Game Plus. Ni azkenean batzutan saturatzen naiz jokoekin pasatu ondoren esaten dut ez dut berriro jolastu nahi. Ui ama. Fragmento. Arma rota. Tu prima. A ver. Restablece la durabilidad. Curioso. ¿Ya? Ya es dago rota, ¿es? Triki. Zenbat behar nitun, maila zigotzeko. New Game Plus joko hasieran etxe ez dizu ezer egiten eta aspergarria, eta maila altuko pertsona daukasun RPG jokoa izatetik akzio joko nahiko sasi izatera igarotzen da, ja. Hori Dark Souls, ezta? Thank goodness. Wait, where are you? Ez dakit zer esan, ez dut lortzen behar dudana. Muchos fragmentos y pocos alientos. Ni ez dakit, uste dut hasi, hori, bideojoko bat amatu, normalean JRPG-ren bat amaitu, eta hasi New Game Plus probatzearren eta normalean esan da, ezketu merez. Badakit badaudela Demon Souls duela gutxi pasatu duenak, baita ere pasatu ditu nola gaitzen zen joku hau Nintendo 3DS-erako Bravely Default uste du dela, eta hor nahi baduzu amaiera ikusi, benetakoa jolastu behar duzu New Game Plus. Eta baki badaudela batzuk mekanika dela New Game Plus egitea behin da berriro, nola da Nier Automata edo hiek. Baina horrelakorik ez dut jolastu, normalean da, esaten duzuna. Zaude super txeto, eta jolaste duzu historia berriro, baina zure botere guztiekin, eta etxaiak ez dira indartsuagoak sikiera joku berdina. Baina tira. Hori, Dark Soulsen berdina, imagino. Ez naiz ezer lortzen ari, hogeita irura iristen naizenean, 23.000 iristen naizenean. Zeurtut 23.000 behar ditu da, Mephistopheles. 23.000 behar ditu danean.
Galdetuko diot, señorari, a ber, zenba garritu den. Señora, Then zenba garritut. soul of the mind, Dira, key to justo life's pikin bat ease. es almas requeridas, ondo. Soul of the lost withdrawn from Fuerza! its vessel. Resistentzia Let igotzen zaio, strength be baina hau. granted so the world Energia, might be hau mended, oraindik igotzen du bastante, so the world might be Resistentzia mended. igotzak oraindik igotzen dit bastante dena. Señora, bai, bastante lana bera, nola dagoen vibratzen. Ze jarri dizut, Norekin zaude, liatuta? Jarri dizute zerbait hor? Bueno. Art thou done? May thine strength Ya help the habéis world be terminado. mended. Zaizera. Ba hori. A ver, tipo honek. I have. So I implore you to stay away. Ez du nahi, al yogur. Do as you please. Baina hemen ez dago, el asesino ese. Bueno, igual dago goian. Dira señora hor. Trucutru. Men jendea zegoen, ¿qué pasa? Uy. Eta diago tipo hau hilda. Me han timau. Hemen pertsona bat zegoen. Ira non dagoen. I am indebted to you for your help in Latria. Without it, I would not have made it back to the Nexus. Now I can go on with my work. And for that, I must thank you. What is it? I have no business with you. Not yet. Do not be concerned. Life is hardly as precious as one might think. Life is hardly as precious as one might think. Ondo egiten dut sospechando de este payaso. Tipo, es que tipo es un puto mentiroso. Baina ez da acojonau eta esaten duena no me gusta. Ez dite zer saltzen. Saiatzen banaiz hiltzen. Ze dago tipo bat hemen hilda. No sé. Ez dakit begiratu, edo ez begiratu. Begiratu dut liburua. Jamón yurt. Me vas a joder. Life is hardly as precious Es as que ez naiz one might fidatzen think. tipontas. ¿Qué es esto? Hiltzen badut. Hau eta patxesek antzesle bera daukate uste dut. Bastante antzesle dira biak. Es que tipo ha de entender, claro, no tengo business with you, ahora puedo seguir tu trabajo, hemen dago tipo bat hilda. Begiratu nahi dut. Begiratuko dut.
Me sospechas. Begiratuko dut. Sorry. Saint Urbain, Freke, Sage Freke, Bior of the Two, Juria de Jur the Silent Shift. Location Tower of Latria, 3-2. Yurt will not appear in the Nexus until you have rescued him. He's easy to locate once you are in stage 3-2 because his area is marked by a color light that will be visible from far away. Once he appears in the Nexus, 2 corpses will appear there. 2, no, 1. If you simply leave Yurt to his own devices, he will begin killing the fucking merchants and NPCs on Mephistopheles baita ere gaiztoa. Assassination list. If you don't want this to happen, you need to kill him. Either in 3-2 or when he appears in the Nexus. If you kill him, Yurt drops the Gloom armor set. Me lo voy a cargar, hijo. Ez naiz damutzen irakurri izana. Me hubiera jodido mucho. Amestu dut honekin. Izen horrekin nola izango da gaiztoa, ez da, bai. Espero dut ez izatea oso boteretsua. Yogures. Life is hardly as precious as one might think. A ver. Ezin diot atzetik eman. No hay pinchito. My friend. Well, what have we here? Do you wish to die so soon? Why you? Ez naiz damutzen. Mephistopheles was right about you. Bueno. Ez naiz damutzen. Yogurin gisa joa. Ez naiz damutzen. 0. Egin dut ondo bilatzen. Amestu dut tipo horrekin. Aupa ilargi. Amestu dut. Y el Mefistófeles andará por ahí también. Amestu dut tipo horrekin. Cago en sos. Femuz ilargi. Eskerrak ez den oso zaila izan. We neutralized the Old One and banned the Soul Arts. Then we spread the Archstones. Ai, ama. And in order to mend reality, monumentals we became. Ba ondo. However, man's memory of history Oraintxe bertan, akatu tipo bat, begiratu berri izan dut zeran, liburuskan, akatzen ditula NPC-ak. Amestu dut tipo horrekin, amestu dut akatu behar nuela eta zela amaierako bosa. Amestu nun hori ostiralean. Eta ni gauzak azmenesten ditudanean zerbait egatik da. Bai, irakurri dut, dago tipoa salbatu dudala bizitza, azkeneko pantailan, bide batez boss bikoitza hori akatu dut baitare.
Eta NPC batek esan dit, kontuz tipo horrekin, porque da oso maltzurra, no sé qué, no sé cuánto. Da, gezurra esaten zidana beti. Baina... fidatu naiz tipoaz. Eta hitz egin dut, esan ditu gauza oso arraroak, eta begiratut liburuxkan, eta esaten du, akatzen zitula NPC-ak, eta esan dut, bueno, jazta, vale, venga, ba. Hemen zegoen beste hildakoa, ama. Source, amestu dut, guztiz, benetan, amestu dut, baina arroio bihurtzen zen, esan dut leno, bihurtzen zen, nola zen, dorreko zalduna bezala, hola, superaundia eta ezkutu hori zeukan, eta horrela, eta borrokatzen nuen ametxetan bere kontra, baina etortzen ziren, izan beharren hola Nexus zen herri bat. Eta etortzen ziren herritarrak nere kontra, eta, bueno. Todo mal. Hello again. Hello. You have a heart of gold. Don't let them take it. A ver. Casco de pesar. ¿De pesar qué? Neri asko zobea da. Armadura de pesar. ¿De pesar qué? Bino, itxoen, hori da, eskubikoa da zenbat pixatzen duen, ez? Eta lehenengoa da, ez dut ulertzen oso ondo, resistentzia fisika, eta bestea zer da, behar dudan indarra, ez? Eramateko. 450 suprima. Ez durabilidad, osea, irauten dula pilo bat. Guanteletes de pesar. Eta polaines de pesar. Baina berdina da. Ez du behar ezertako. Ez dut behar ezertarako. Hello again. I'm keep. Dejar objetos. Casco de pesar. Armadura de pesar. Guanteletes de pesar. Polaines de pesar. Ez ditut behar. You have a heart of gold. Don't let them take. Alex, you'll like. Arco corto compuesto. Hau hobetu dezake. ¡Vamos! Amarrean. Let's go! Hobetu daiteke gehiago ez? Bai, amarrera, hobetu daiteke. Let's go! Eso, falta 6 fragmento de piedra dura. Bueno. Unas flechitas seireun ditugu erosiko. Ez. Seireun gastatu ditzazket bakarrik. 30, bueno, venga, ba. 30. You come back alive. Vale. Bueno. Ba... Ez dakit. Ze ordu da. Ikin bat gehiago jarraituko dut. Archipiedra, devorador de hombres. Hemendik jarraituko dut, venga, ba. Ez diot galdetu ze pentsatzen zuen tiporrek. Kauen sos. Hemengo zantarrak akatu ditut, de zantars. Hau nahiko estua da, orduan. Ama, cinematika. Bueno, ze gaizki dauden jarrita muebleak hemen. Nor da hori. Ze polita. Ama.
Eta hori. Gorriz, nora ateratzen da hor gorriz? Son Goku. Zenbat aurki. Zari da. Barkatu. Soineko alderantziz jarri du. Fragmento piedra dura, harri pusketa iraunkorra. Gaizto itxura du, bueno. Edo nori deitzen diogu gaiztoa gaur egun. Nerea ametxetan hori ez da agertu orduan. Ezin dugu jakin gaiztoa denik edo ez. Tiriri. Ai, ama! Tiro bakarra batez agatu nau, Xasta! Eta pikutara, tude pikut. Napa da buruzoia, napa naiz nahi. Berriz! Berriz? Hau da okerrena. El sillas, tú. Vale. Ez nazan ikusi. Start? Bai, start eskerrik asko. Mendik egongo da ala ere. Ostras, tío, tía, ez erkendu, Kazuloide horri. Kontuz bera. Berriz! Tiki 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 tiki. Hor jarraitzen du. Bueno, ingo dugu klasiko bat. Asko kentzen du kabroi horrek,
Asko kentzen du olagarro aurpegi horrek. Asko kentzen du olagarro aurpegi horrek. Zeinen min handia, zeinen min handia. Eskorpioi larba hauek baino handiagoa. Handiagoa. A ber, non zaude? Kanpai. Oh. Akatu gaitu berriro, eta okerrena da. Goiko oial aurpegi bosak akatuko nauela, eta berriro ere tipo honen aurka egin beharko dut. Eskailera purtzilauetan, eskailera purtzilauetan. Zai dire. Beste teknika bat erabiliko dut. Nire teknika gogokoena. Triki, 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 Ronaldinho. Triki, triki, trauki, triki, triki, tru, triki, tru. Uy, ama. Ronaldinho. Triki, triki, triki. Poco now. Nos pegan. Vaya ma. Sí. Bueno. Bazen garaia. Bat eta erdi. Eta gorria da, Espezia vieja. Eta besteren bat agertuko da. Eta hemen... Sí. Bueno. Eta okerrena da. Akatuko nagoela goiko... Baina ma... Banekien. I did know. Zenbat ditut? Ez. Wow!
Jetxi da. Aupa ekaitza, ze moduz, how are you? It's a trap. Bueno, ba... honekin jungo naiz. Eta hor egongo da, oihalburu eta ingo dit Mes jauna. Ostra, tu. Oihalburu. Oihalburu. Zer dira bola horiek? No me toques las bolas. Aupate. Hemen oihalbururekin. Viejo monje. Ostra! Horrez nuen hartu behar. Ez dirudi oso zaila. Ondo ekaitza honegin. Zerintasuna duen katxarrorrekin burun taguzi, baina pentsa oihal badela. Oihalburu hori online jolastuz gero, beste jokalari bat izan daiteke. Tokame la campana. Urralbururen familiakoa, Tu de piku. Eta orain agertuko da berriz, zerri hau. Kanpaitxo. Kanpai zistrin. Zenbat ziren? Zenbat kanpai zistrin ziren? 3. El Campanas. Bakizu baiet. Kanpaiaren gainean. Euskaraz kantatu duen kampana sobre kampana y sobre kampana la una. Ez dakit ze zentu dauka horrek. Tan, que se convirtió en campana. Bai.
Vale. Venga, orain bai. Astelena, eskerra jendea Twitchen estremeatzen duela. N. Bai, dirudienez badaude pertsona batzuk pentsatzen dutela ez dagoela inor hemen zuzenekotan. Ai, ez, hori ez. Zude pikut. Monge. Orain zer. Demonio destruido. Aulkien jokutara jolastu behar zenun eta ez horrela kolpatu. Twitchen oial kanpai zuzenean. Kanpaia jo, txalo. I've not seen you of late. Bueno. Have I got some stuff for you? Puta musikota hau. No. Don't mention. Orain ez Did you duzu ever txorak visit ere Valley esaten, of Defilement? The bog there is filled with the corpses of honourable knights. Well, you may have heard of some of them. Vito the Corleone. Knight. Rizaya. Rizaya Istarelgo of is Istarel. Rizaya. I reckon they left behind some fine armour and weapons. Seguro baiet. Hey, where are you off to? Lasai. 37.000. Señora, emostazu behar duguna. Thou seekest soul power, dost thou not? Bai, bilatzen dugu. Then touch the El demon Ventorro. inside me. Bai. Soul of the mind, key to life's ether. 140. Eske hau ez da igotzen. Suposatzut igual bi igotzen baditut igoko dela erasoa bat. Oraingoz jarraituko dut erresistentzia igotzen. So the world might be made. 14.000. Art thou done? Ezer begiratu aurretik lehenik eta behin erosiko ditut gezi gehiago. Bueno, reparar el equipo ere igual. Adibidez, arco compuesto 16. 16 almas necesarias konpontzeko. Venga. Dena konponduko dugu. Eta zenbat behar nitun? 16.000. Ez, zenbat behar nitun? 23.000. Ingo dugu bidaitxo bat ona. Hau zer zen? 3.000... Mostazu erresistentzie matxie. Anillo de la avaricia. Hemen. Emostazu. Zer ziren, 5.000 3 minuturo? 2 minuturo? Zen bat arratze deten. Kontatu. 1, 2... Yuria the Witch.
A ver, Terminatorrak. Orain daukadan erresistentziarekin, bueno... Usetik jaisten ez gero etxera iristean banatorroriz. Oso ondo! Mira, zein hartu duen. Pam! Zenbat. Igual, hau azkarragoa da. Ez dut nahi. Espata bastarta. Jola zer den azkarrago edo zer ez. Amai mila. Torri. Boom! Restos de alma hori zugu zertarako behar. Zema lortu ditut? 3.000, ez da piku. Eta tardatu dut, minuto terdi, ez da? Eta behar ditut 23.000. Zazpi, aliz. Edo, txoropitoana egin beharrean, erabiliko ditut dauzkadan akumulatutako harimak, ez? Igual. Fragmento de cuchilla, mierda, de que sí de zertako behar. ¿Ya? Moriste. Boom. Boom. Hola, has cargado. A todos. Boom. A todos. Boom. Boom. Bat. Eta... Di. Beste txorakeri bat. Fragmento de piedra de su prima. Haren lenguzinaren harrizatia. Amazazpi mila. Lau mila, dire, lortu dudana, ez? Gutxi gora bera. Ojo. Bi gehiota, listo, ez? Txiriri. Boom. Skeletor. Boom. Boom. Oh, bat eskibatuta. Boom. Azkenan ez dute zer esango. Boom. Nos pegan. Hala. Badakit zerbait zerbat zeukala, baina ez eta jola. No me jolas. Uba.
Tiriri, tiriri, chi, chi, chi. Atos, atos. Bim. Bim. Rasputín. Restos de alma, mierda, voy a acertar. Ui. Hogei mila. Azkena, azkena. Chi. Urbano gure laguna. Errepideak eraikiko dizkigu San Urbanok. Farolak jarri atari ondoan. San Urbano. Autobusak ere bai. Bere esku dira. Autobuseroek errezatzen diote San Urbanori. Bueno. Uepa, hori nun hartu behar. Terminator. Titirititi. Ilargiren autobusa ere San Urbanok jarri du. 22.900 eta venga acá señor. Pin pan. Beste zerrikeriren bat, ez dugula ez zerretarako behar. Uibi. Eta 24.000-arekin etxera. Señora. Resistencia oraindik gehiago, igotzen da. Jesus. Venga. Eta beste 30 gutxi gezi izango ditugu. Bai. Gezitxo batzuk hemen. Ona. 39. Do come back alive. Bai, motel. Hello again. I'm keep. Bai. Gauza hauek hemen utzi. Gauza hauek ere ez ditu zertarako behar. Espezia fresca. Espezia vieja. Restos de alma. Hauek bai. You have a heart of gold. Don't let them take it from you. Vale. Hau aldatu. Zer jarriko dut. Horren gauza hau. Eta Archipiedra Viejo Monje. Tras vengarse, el viejo desapareció poseído por la túnica dorada de la locura. Demasiado débil para convertirse en la vasija de un demonio, su alma fue devorada. Ez du beldurra kalbo horrek norbait atetzeko bere atzetik hor. Ezin dira suntxitu eta ez dakit igo naiteken. Pixia Ganondorfen amaierako zera, ez? Hemendik ezin du... Osa, hau zen amaiera? Hemendik ezin dut inora joan. Osa, hau zen bosa eta listo. Osa, zonalde hau ere akatuta, amaituta esan nahi dut.
bolo. Hau ez da. Orduan izango da, hau, honekin jarraituko dut rato bat behintzat, zakit, asko ere ez naiz luzatuko, baina... El adjudicador concede sellos de héroe a los muertos, llevados al santuario de los hombres de las sombras para ser purificados y llorar su muerte en la tormenta. Bueno, ikusiko dugu. Adjudicador zaintzen, zera, igel ura? Igel handi ura? Hori apurtu dagoena ezien astirik eman maila bukatzeko, ez? Tipo... Nola zen hau? Ui, ama. Kotor, ez? Knights of the Old Republic. Zetsi behar duzula partxe bat, jolasteko amaitu gabeko maila bat, ez? Ui, ama. Katxarroiek. The Catchers. Mendik dago zeo zer. Barrura berriz. Hor tipoa dago, Hey, ¿qué pasa, loco? Tenemos... Hello there. We meet again. No, we meet You again. look terrible. Cheer up. Life is an adventure. Bai, Knights of the Old Republic bigarrena, ez ziren denbora eman amaitzeko, eta badago pantalla bat, ia osorik dagoena, baina ez guztiz. Ez dakit, zenbat zen, 170, pixkat asmatzen ari naiz, Eta badago, jokuan bertan dago, minus duzu sartu, eta partxe bat badago ateratzen duena osorik hori. Ez dakit gerora, fanek kompletatu zuten edo osatu zuten pantalla edo, baina esango nuke, oroitzen ez badut, gauza jostagarri, jende asko dagoela hitz egiteko, eta misioak daudela, igual ez amaituak, edo, bueno, baina jolastu daiteke. There's somebody I ought to warn you about, a fellow who lacks common decency. Hau da salbatu nuena. Patches the hyena. Patches the hyena. He's the one that laid that trap for me. Bai. He's the kind of person who'd stab his mother in the back. Bai, If you happen to spot him, you'll be doing us all a favor by putting him out of his misery. Bolo. Ze erosi daiteke hemen. Flechas de madera. Zer dire merkeagoa, baina okerragoak ez. Flecha de fuego! Ostra, baditu gauza interesgarriak honek. Well, suit yourself, but a bit of it. Irekiko alda. Ostra, tu! Ai, ze itxusia hori. Ai, ze betlur. Ai, ama... Ah, txun. Iban eukan anillo del espectro edo lago zerbait, ez? Anillo, veneno, peste... Ladrón de tumbas, espectros negros, hau izango dira, ez? Akatu daiteke. Pixkat. Nola zen? Pixkat. Daukate... kunai... Zeldako zombien... Zeldako zombien itxura, ez? Soinua egiten. Hor badago beste bat. Ui, ama, iaiaz.
pegan. Eraztun hori beste jokare ezin baditzeko bakarri balio du. Zer da hori? Bai, jarri dudana ez da... Ez du pentsatzen nuenerako balio. Ostratxo! Kendu dit, Ondo pentsatua baina ez. Orduan espectros negros ez da... Anillo el ladrón de tumba. A veces les cuesta más detectarte. ¿Es? Benetan. Bueno. Eriotza etzeka jola hor. Total, ez daukat... Ia... Era la muerte con la guadaña guztiz. Hor eriotza bai guztiz. Bai, pentsatzen nere eriotza izan zela. Bira, aurrerago dago orain, ez? Ostra, hil dira bere laguntxoak. Bikain. Ha! Abin, igual zeden beste batzuk, hemen, espektrandome. Hortik botatzen baldin ba naiz, hiltzen naiz, edo ez dago aina altu. Eta hor, en la vasija mágica esa, me da saiatuko naiz. Ha! Master Hacker. Ez zara hiltzen. Piedra de la sombra. Sombra aquí, sombra allá. Makillatu, makillatu. Eta hori ikutzen badut hiltzen naiz. Ez ez ura da, ez? Vale. Be water, my friend. Mendik ezin dut. Bueno, a ver, yo que sé. ¡Bam! Ez. Hau zer da, igotzeko. Albotatik. Igotzeko. Hemen. Ate bat. Zertako. Bueno. Ta? Hau zapaldu behar da. Trakata. Dale mamacita con el trakata. Dale mamacita. Trakata. A ver, zer da hor. Beste irten aldi bat. Irten toki bat. Kirten... Bera, nola egiten un salto horrek. Albotan... Hemen mantarraia bietako bat.
Alma de soldado desconoce. Bitu hor gure lagunak. A ber, bestaldetik? Bestaldetik ez errez. Hemen, kaixo, Ilargiz. Hemen gure lagun. Ostra, indarra dugute hauek, De dio. Bai daukatela indarra. Banaka etorriko balira. Ahí estás. Ona. Kroketeo pila intut 2 segundutan. Benetako kroketak? Edo... intun, bai. Hau dire... Concretamente... Muy fuertes. Konkretuki... Ez daukate... Parekorik. Hemen bazeusten beste batzuk... Doratuak... Marbu dorada... Hor daude... Ikusi naute? El Croquets. No, ikusi. El Croquetus. Ara aurpegien ematen diodan. Plus! En el as. Honek akatzen hau fijo, Tu. Hijo putas. Bueno. Horrek asko kentzen zuen, Orain... Plus... Nahiago tostarrika. Gaietak. Ahí ama. Cho. Eskerrak. Ui. Zori gaiztokoak. Ha! Orain, justo iskinan beste 3. bat, eta tude pikut. Zer da honor. Dute zer ikusten. Eta zer ikusten. Ate bat. Etxai gehiago. Hemen poliki. Lehengo...
Zer da hori? Ezberdina tokia edo lehengo tokia da? Lehengo tokia goragotik ikusita edo ezberdina da? Espektro gehiago. Zer! Gutxigatik to? Igual, arkuarekin hobeto. Arko tangente. Zer dugu? Zerdiak. Bihar goiz jaiki beharra. Zenbat ditun? Zenbat arima? Ez asko, ez? Pikutara. Nik uste gaurkoan nahiko egin detela, desente egin detela, geratzen zait pantalla hau eta zingirara sartu nahi nuen nola zera topera neukala, bidean lortutakoak, bai, ez du merezi. Zingiran neuzkan nahi nuen igo erresistentzia eta erresistentzia pilo bat igo dut, 39an nago, nik esango nuke. Supongo 39an 40 oraindik asko igo dela, eta gero ikusiko dut, 40tik aurrera igotzen den, ze indarra etzen igotzen. Bueno, igotzen zen erresistentzia baita ere, indarrarekin, baina ez zen igotzen indarra gehiago. Imagino igoko dela bitan edo olako zerbait. Baina tira, gaurkoz hor utziko dut, behintzat desente pasa dut. Bi ordutxo, ez? Hola, txoro. Ez dit agert, bai, bi ordu eta laurden. Ba, beno, placer bat. Bost pare bat akatu ditut, ez? Osea, pantalla oso bat pasa dut. Jogurraren etxaia, jamon de York, hori ere, ametsak zer diren, Baina gehien bat izan da, gezurrak esaten dituena akojonatu denean. Hori izan da gehien bat, baina tira. Listo, beste bat arte, ez dakitze gehiago esan. Segi zuzenekoak egiten, segi zuzenekoak kontsumitzen, eta inorkor esaten baldin badu, euskaraz ez dela edukia egiten, ez diozue inoiz sinistu. Ale, musu handi bat, eta hurrengora arte, eskerrik asko pasatzeagatik. Aio.